Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kolonkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Ogi zuriak. Gustatzen, goxoak daude amona? Bai, oso, 125 jan ditut dagoeneko. Goxoak daude. Eta nik 230. Utzi baten bat niretzat. Adelaida andereñoa? Egunon, Tinete! Ez iritsi berandu gozaltzera. Rottenmeier andereñoa ezkerretik jagida gaur goizean. Ies egiten saiatu zinenetik okerreko bidetik doa dena. Ai, guri leporatzen digu errua. Ai, aspertuta nago oraintxe. Neska ikaragarria da, egia esan, ez dut sekula ulertuko. Ez dut uste oso normala denik. Buruko arazoren bat izango du, ez dago beste esplikaziorik. Ez duzu ala uste, Uxer jauna? Ez dakit, aspektu batzuetan etortu beharra daukat, ez da oso normala, baina beste batzuetan oso neska normala da. Neska orduria eta zalapartaria da, ez dago zalantzarik, baina izaera hori kontuan kontrolatzen baduko, guztiz normala izatera iritsiko da. Nire iritzia pala da, jakina. Uxer jauna, ez didazu ukatuko oso neska bihurria dela. Ara, andereño, irakaslea naizen aldetik, niretzat orain eskuartean dugun arazorik handiena da, ez duela alfabetoa inola ere ikasi, horixe da garrantzitsuena. Ezin du Clara andereñoaren maila berean ikasi, ez? Askoz ere beheragoko maila du, baina ezin gara utzetik hasi. Jainko maitea, ze egingo dugu? Ez astoratu, andereño. Txarra da osasunaren zat. Pixka batean itxarotea izango da honena eta ze gertatzen den ikustea. Arrazoi izango duzu agian, erruan nirea da. Ziur nago benetan, atseginegia izan naiz neska horrekin. Zuk uste? Ez dut ezer esan. Aitortzazu! Bai, atseginegia izan naiz! Tira, bai, jakina, nola ez ba? Ene, O, P, Q, R, S, T, U, V, Ixa, Y-a, ta Z. Tira, oso ondo egin duzu, zabaldu liburua. Oraingoan isilik egongo naiz zeuk irakurriko duzu.
Ea ba, ze letra dau? Zuzen eta hurrengoa. B. Oso ondo, jarrait ezagun zer dau? Zeta. Ixa. P. Hori peda eta hau zeta, eta isa hementxe dago. Aiene, nahasi egiten dituzu oraindik, hobeto ikasi behar dituzu. Tira, idaz dezagun orain, begiratu ondo letrei banan eta idatzi ondoren kuadernoan. Ulertu duzu? Bukatu dut. Utzi ikusten. Oso ondo, primera, Klarandereñoa. Klarandereñoa, zatikiak berrikusiko dituzu orain. Letra honek hauntzi txura du. Berdina da. Nola oskatuko ote da letra hau? Ai, gailurretako jauna ematen duenek lasterka dabilenean. Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Nahikoa da, oso pozik nago horren beste aurreratu duzula ikusita. Ederki Andereñoak nahikoa da gaurkoz. Oh! Agur denoi! Ondo zaude, Rottenmeier Andereñoa, Rottenmeier Andereñoa. Heidi! Ze gertatu da? Heidi, mendian zenbiltzan ametxetan, ez da? Bai, letrek hauntzak ematen zuten eta oreinak saltoka eta saltoka zoragarria izan da. Bai? Ez dut uste bat ere normala denik. Rottenmeier Andereñoa, telegrama bat zuretzat. Seseman jaunarena da. Zure aita etxera dator, Clara. Aitatxo, etxera dator? Noiz? Bihar goizean hemen izango da. Bihar iritsiko da. Hau poza. Gauza asko zarduratu behar dut. Barkatu, Usher jauna. Bai. Aitatxo, mundu osoan barrena ibiltzen da beti. Gauzak erosten eta saltzen non nahi. Batzuetan, itsasontzi handietan ere ibiltzen da. Bai, bere bidaietatik itzultzen den bakoitzean, opari ederrak ekartzen dizkit, herrialde urrunetan erosiak. Opariak? Bai, baina...
Nik bera nire ondoan luzaroago gelditzea nahi nuke. Iritsi bezain laster joaten da beti. Ez da inoiz etxean egoten. Bera hilabete oso bat gelditzen nahi nuke gutxienez. Iristen denean luzaroan geldituko dela esaten dit. Xakean jokatu eta ondo pasatuko dugula, baina 15 egun pasatuta joan egiten da. Orain hurrengoan. 3 egun besterik ez. Aizu, Clara. Zure aitak asko maite zaitu. Noski, aitatxok asko maite nau. Bai, eta nola dakizu? Bueno, ala uste dut, berak etxera etortzen den bakoitzean esaten dit. Opariak ekartzen dizkit eta... ez, hori ez da horrela, Heidi. Nik asko maite dut eta beraz aitatxok ere asko maite nauela uste dut. Noski, arrazoi duzu. Maite zaitu. Ezagutu nahi dut, Tinete! Bai, Rottenmeier andereñoa. Hor ikusi darea, lehioak hautsez beteta daude! Badakit andereño, baina lehen bizitze eman jaunaren gela garbitzeko agindu didazu, ez da ala? Ala nahiago duzu lehioekin hastea. Ez, hasi bere gelarekin esan dizudan bezala lehioena gero! Bai, andereño. Eta maindireak? Aldatu ditut denak, andereño. Askoz lehenago abisatu behar zigun Seseman jaunak. Zurrago izan behar luke Seseman jaunak gurekin. Ene neskaren gela. Garrantzitsuena, ahaztu zait, txukun aldagoen egiaztatu behar dut lehen bai lehen. Dena txukun dagoela ematen du eskerrak. Jainko maitea, bihurri hori, ezin du sinetsi begien aurrean edukita ere. Tinete! Bizkor, atera zazu hau guztia hemendik tira! Heidi, ze gertatzen da? Neska hori burutik egina dago, banekien bainik. Ezukitu nireak dira! Alde hemendik, kanpora! Alde hemendik! Ezukitu! Irekiatea, irekitzeko Rottenmeier andereñoa, ireki ongi hoiek nireak dira, amonarentzat gorde ditut, amonarentzat dira andereño, mesed, ai! Bota denak! Tinete mugi, entzun didazu! Geldi! Rottenmeier andereñoa, arren eskatzen dizut! Ogizar, mordoa zeukan armairuan gordeta zertarako behar ditu lizunduta daude! Dut! Seseman jaunari emango diotonen berri bihar bertan etxera etortzen denean. Bera arduratuko da egoera ikaragarri hau konpontzeaz, berak jakingo du zer egin zurekin. Emaizkidazu, nire Heidi, dena den ogioiek ez zeuden jateko moduan.
Zatoz ona, Heidi. Entzuidazu arren, gogortuta zeuden amonak ezingo zituen jan. Ez dakizu ogia lizundu egiten dela. Ezin dira gorde, gogorregiak egongo ziren beretzat. Gogorregiak? Ezingo zituen jan? Heidi, ez egin negar. Favorez, ez egin negar. Neuk emango dizkizut ogi asko egin berriak amonaren etxera joaten zarenean. Zaude lasai, Heidi, ez egin negarrik. Emango dizkidazu. Ez dituzu zertan gorde. Egin berriak emango dizkizut etxera joaten zarenean. Lasai, Rottenmeier andereñoari esango diot prestatzeko. Hitzematen dizut. Heidi, zer duzu, Heidi? Hemen dena gaizki ateratzen zaiten hau inor konprenitzen. Joan den egunean ezin izan nintzen etxera joan, miau gure katutxoak entu digute. Aitonaren gana joan nahi dut. Zergatik ez didate etxera joaten uzten, zergatik ez didate joaten uzten. Heidi! Ez dinez etxera joan! Heidi, ez egin negar. Zu negarrez ikusteak nahi gabetu egiten nau. Zatoz nire gelara, han panpinak eta jostailuak dauzkat. Jolasean ibiliko gara, gogoratzen irudiak, izugarri gustatu zitzaizkizun. Denak emango dizkizut. Gainera, badakit antxume batzuei buruzko ipuin bat ere, kontatuko dizut nahi baduzu. Zatoz, Heidi. Entzun, Heidi, ipuin polit bat kontatuko dizut. Behin batean, bazen 7 antxume zituen ahontzama. Goiz batean, amak antxumeak bere inguruan bilduta esan zien, basora joan behar dut. Kontu zibili otsoarekin, etxean sartzen bada jan egingo zaituzte. Inorkatea jotzen badu begiratu aurrena ate azpitik. Hanka beltzak dituela ikusten baduzue, ez direki, otsoa izango data. Egizue ondo nik esana eta etzaizue okerrik gertatuko. Amak aldegin bezain laster, atea jo zuten. Ahots zakar bat entzun zuten. Ireki atea zuen ama naiz, opariak ekarri dizkizuetan txume maiteak. Baina antxumeek bazekiten otsoa zela eta esan zioten, alde mendik otso gaiztoa, hankabeltzak ikusi dizkizugu. Otsoa bere gordelekura itzuli eta ez diaian zuen ahotsa fintzeko, eta hankak irinez estali zituen, eta segidan antxumeen txabolara itzuli zen. Ireki atea zuen ama naiz, opari mordoa ekarri dut zuentzat. Amatxo da, esan zuen antxumetako batek. Erakutsi hankak ziur egon nahi duguta. Orduan otsoak hankazuriak luzatu zituen, ondo erakusteko. Amatxo da! Eta antxumeek atea ireki bezain laster... Otsoa txabolon sartu eta bata bestearen atzetik jan zituen. Iarnasarik hartu gabe... Pozik eta tripa serik txabolatik atera zen balantzaka eta esan zuen... Lotara. Pixka bat geroago itzuli zen ama txabolara. Antxumeen bila hasi zen baina ez zuen bakar bat ere aurkitu. Era
Erabat ikaratuta dei egin zien banan-banan, baina inork ez zion erantzun. Azkenean negarrez, Antxume txikienari deitu zion, ahots dardarati bat entzun zuen. Hemen txenago amatxo erlojuaren barruan. Otsoa txabolan sartu eta denak jan ditu. Amak negarrari eman zion, Antxume txikiak gertatuaren berri eman zion bitartean. Gero, ama eta Antxumea negarrez irten ziren etxetik. Gelditu gabe ibili ziren. Ibairaino iritsi arte. Han otsoa ikusi zuten zuaitz baten gerizpean, lotan zurrungaka. Kontu handiz. Hurbildu ziren eta tripa ikusi zuten. Otsoaren tripa. Ta ze gertatu zen orduan? Zer zuen otsoaren tripak? Otsoaren tripa mugitzen ari zen etengabe. Ama lasterka itzuli zen etxera, eta guraize izugarriak ekarri zituen, eta otsoaren tripa ebakitzeari ekin zion Antxumeak ateratzeko. Txiki, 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 salto! Salto! Txiki, txiki, salto! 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 Eta otso gaiztoa? Etzen gehiago esnatu. Oso polita! Gustatu zaizu? Bai. Baina ontz batek ezin ditu hainbeste Antxume izan, hori gezurra da. Bat edo bi izaten ditu gehienez. Bai? Ipuinak 7 Antxume zituela dio ordea? Aizu, Heidi, zergatik ez zara nire gelara etortzen? Goazen jolastera. Goazen!クララの待ち焦がれていたお父さんのゼーゼマンさんが長い旅から久しぶりに帰ってきました。クララは大喜びです。ハイジもクララと一緒にお土産に素敵なお人形をもらい、すっかり嬉しくなってしまいます。そんな優しいゼーゼマンさんにロッテンマイヤーさんはハイジがクララのお相手としてふさわしくないことを訴えるのでした。次回はゼーゼマンさんのお帰り、お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bati, diola bati, diola bati, diola bati, diola bati.